Bezala, ba, aurten hirugarren pausoko egunak badu berezitasun bat, alde batetik ilonen amalagoen izango da ekintza nagusia, hau da pausoka eguna berez, baina honi pixka bat martxan jartzeko eta ba, bueno, modu egokienean egingo du, hau da korrika egiten, pausoz pauso, hain zuzen ere, ba, larun bat ontan, urriak 7an, ekingo zaio, Mariak berak aipatu duen bezala, pausokeren aldeko Gipuzkoako itzulia. Etapa desberdinak izango ditu itzuli honek. Hernanin bertan hasiera dango zaio, eta beti izango du hasiera bat, adibidez Hernanin, eta egunean bertan, esate baterako, Onjarbin amaituko da. Goizeko 9etan hasiera emango zaio etapa bakoitzari, guztira 8 etapa dira, eta bukatzen den udalerrian, urrengo gunean, han bertan hasiko da. Idei bat egiteko, lehenengo etapa, esaten nizuen bezala, Hernanitik aterako da, Gio Astigarraga, Oiartzun Irun, eta Onjarbin amaituko da. Eta urrengo egunean, hau da, 8an, Hondarribian hasiko da, eta ibilbide desberdinak izango ditu. No, bai, garrantzitsua da, goizeko 9etan, udalerri bakoitzeko udaletxean, hasiera emango zaiola etapa. Este año, además, vendrá una vuelta de la cual nos ha costado mucho trabajo enlazar, será la vuelta a Gipuzkoa por Pausoka. Después de mucho trabajo hemos creado un nuevo Pausoka Eguna y estamos seguros que nuevamente será un éxito. Queremos seguir dándonos a conocer a todas esas familias que tienen niños y niñas con necesidades especiales. Pausoka Elkarte A es un centro de rehabilitación multidisciplinar, el cual atiende todo tipo de niños y niñas con estas necesidades. Nuestras miras están puestas a tener un propio centro, donde recoger unas cuantas más terapias que nos faltan. De momento, tenemos que agradecer al Ayuntamiento de Hernani, pionero en confiar en nosotros y cedernos el local donde Pausoka Elkarte A empezó su andadura. Y en segundo lugar, y no menos importante, al Ayuntamiento de Urnieta, que también ha confiado en nosotros y nos ayuda a continuar este camino, el cual empezamos. Ya somos más de 130 familias y organizamos este día para sensibilizar a todo el mundo. Será un día lleno de actividades, pensando en la inclusión, concienciación, sensibilización y recaudación para poder seguir manteniendo los dos centros que ya tenemos. Y poder seguir ayudando a todas estas familias en el coste de las terapias. Pausoka egunari hasiera ofizial emango zaio egun horretan, eta honekin batera, bueno, agurra edo aurrezkoa dantzatu egingo dio Jone Izagirrek, dantzariak eta berarekin batera EGAPE dantzataldeak ere ikuskizuna eskainiko du. Goizeko 11etan izango da hori. Hortik aurrera, ba, ekintza morduak izango dira, pausoka eguna ospatzeko, esate baterako, ba, kirolo egokitua izango da, aurpegiak margotzeko tailerrak, marrasketak, eskulanak, DJak ere izango dira, idazkiak txinatarrerara. Ondoren, bazkaltzeko, noski, otordua izango da, bertan, ba, bueno, tailerrak itxe egingo dira, eta paella eta postrea jateko aukera izango dugu guztiok, eta arratsaldeko 4:30 ingurun ikuskizunari hasiera emango zaio. Bertan, ikusgai izango ditugun ikuskizunak izango dira alde batetik El Coro de los Colores delakoa, ondoren Oliver Nestor Eureka dantza taldearekin batera beren ikuskizuna eskainiko du, eta azkenin Guazen, hau da, ETB-ko telesaileko aktoreak izango dira, bertan, ba, bueno, ikuskizun paregabea eskaintzeko. Eta arratsaldeko 4:30 honako lagunak, Forrotxek, gure lagunak bere ikuskizun zoragarria eskainiko digu, noski, ja prez izango dut, guztiak animatzeko, txalotzeko eta ondo pasatzeko arratsalde parte hori. Eta noski, amaiera dotore eta botola emateko Heliozko Puxiken askatuko ditugu, eta horrekin amaiera emango diogu aurtengo 2017 urteko Pausoka egun berezi honi. Halaber, Mariak aipatu du, noski, globo aerostatiko hori izango dugu egunean zehar, Pausokako aurrei egokituta eta beste aurrei ere disfrutatu izateko. Bai, hori bai, tiketak garrantzitsua. Ikuskizunarako tiketak 5€ balio izango du, arratsalde parteko tiketa horiek. Eta, hau da, bazkal orduan edo otorduan janaria, paella eta postrearentzako tiketak ere 5€ balio dute. Eta, egunak izango dira, tiketak erosteko egunak dira, osteguna,
ostaguna, hau da, bihar bertan, ostiralean, astelenean eta urrengo asteko astazkenean ere. Arratsaldeko 5etatik 7an bitartean izango da hemen pausokak Urnieta duen zentro horretan. Bale? Idiazabal kalean 13 beko solairuan. Ugutalorekin etorriko naiz. Eta esan amona Josefina eta askotan itxeite degola dako gai ere buruan, berak esaten du pertsona guzti horreiotzen garen etikitzen garen arte baukagula zer eman, zer jaso kabeziak eta gaitasuna ditugula eta elkarri emanez biziposa sortzen dugula eta pausokaren kausua ba, anistazun funtzionala duten aurrekin elkartea da gura mora urte asko dituenez esaten du azken urte hauetan duze hauetan asko horreatu dala, bai ikastetetan, irakaskuntzan, bai erizialdia, bai eta etxe bat izateko, bizitzeko, duintasunez, bai lan bat ukitzeko. Eta pausokaren kasuan, batez ere terapien gaiarekin, da baina esan bezala lan iten du, eta hor, horretik ere, aurreratu bada ere, asko dago egiteko eta lortzeko, eta hortzarako lan iten du pausokak, eta orduan festa hauek eguneroko lana nola ez, baina festa hauek ere oso nahi dira ba, batetika pausokako aurrak eta hien familiak ezagutzeko begitara begiratzeko eta hiekin postatzeko, lagune egiteko bestetika aldarrikatzeko behar batzuk daudela bete behar dianak eta sensibilizatzeaz gai, ba, diru bat lortzeko terapitarako baina denborarekin amonak esatego iritsiko gala egon bat ba, ikasketetan, aizialdian, etxeak, bizitzeko lortze aldera, eta lagunduan eta beste lagoetan bezala ere, terapietan ere, ba, nola baite, familio guzti hauek, haien gainean karga bat, izan beharra, izka bat, behar guzti horiek, eskubide guzti horiek, beteta izan daitezen, egon daitezen, ba, hortan ere aurrera ingo dela, eta horren batean erkartuko gara, festa giroan, ekarrekin ongi pasatzeko bakarrik horretarako. Baina, bueno, hori ere etorriko da, eta batez ere pausoka egiten ari da lanen esker, eta pausoekin batera, pues hemen instituzioan egiten dute lanen esker, familiek egiten dute lanen esker, eta herritarrek, bolon, tres guzti horiek, eta korrikalarek egiten dute lanen esker. Hori ere etorriko da, eta honen batean, pues, neke izerri ordu guzti horiek, pues, inbertituko dira, gozatzeko eta eguneroko tasunean normalidade baten barruan bizitzeko. Haupa pausoka! Urtetik urtera egia da, pausoka egunakin asignanean duela bi urte Hernanin, ba, bueno, ba, komunidade hori, bueno, ba, txikiagoa zala, egia da, gero eta famili gehiagori terapia egiteko aukera emate zaiola, etorri da Urnietako zentroa ere bai, eta horrek zabaldu du zerbitzu hori, eta pausoka egunekin ere nik uste dut lortzen dela beste eragile batzuk, osea, ikusteaz aparte, beste eragile batzun implikazioa. Ez da hori ere importantea da, hemen aipatu da, ba, karrera honetan edo pausoka egunean zenbat eragilek parte hartuko duten eta kolaboratuko duten, ez? Zergun, komunidade hori haunditzea importantea da, ez? Bizibilidade gehiago ematen dio, implikazioa handiagoa da, eta elkarlanerako, bueno, ba beti ere aukera gehiago da, ez? Aipatu dan bezala, terapien kasuan, kasuntan pausokak egiten duen, eta terapia horiek suposatzen duten kostua eta espazio beharrak eta guzti hori, ba, bueno, ba, komunidade hori haunditzen badegu, eta zentu hortan instituzio publiko gero eta gehiago parte hartzen baldin badegu, ba, bueno, hobetu, ez? Bai finantziazio aldetik, bai espazio aldetik, hau, zabaltzeko, zentu hortan, bueno, pues, gu pres, kolaboratzeko, laguntzeko. Pausoka bai Hernanin bai Urnietan dauzkan zentroetan eginiko lanak lurraldeko behar bat irantzuten diola, lurraldean bertan dauden anizasun funtzionaleko arazka dauzkaten ume, neska, mutikoekin eta bar lan egiteko behar hori badago eta momentuz erantzuna hemen ematen zaio. Datozen urteetan ikusi behar da ea laguntza hori beste modu orokorrago batetan emateko aukera dagoen eta Marik aipatu duen bezala gaur egun ematen ez diren tratamendu batzuk emateko aukera egongo dagoen baina gaurko une errealitatea hau da eta da Hernanin eta Urnietan 150 famili lurraldeko lurraldetik kanpoko ematen beste ematen zaiela ahalik eta tratamendurik onena.
Eta, nolabait ere horrelako espazioek eta aurrera jarraitu alizateko, ba, darri horrez horrelako saltxakolako tingalagoa mutatu barra dago. Argi eta garbi. Batetikan, bizibilizatzeko elkartea bera, elkarte horrek egiten duen lana, jendeak ere nolabait ere gero eta kontzientzia gehiago izateko zelan egiten den bertan, eta beharrezkoa den bezala xosa batzuk ere lortu izateko, ba, printzipioz proiektuekin aurrera jarraitzeko. Aipatu dugu lurralde guztietan dauden umea daude, beraz espero dugu lurralde guztietan jendea etortzea, herria txikia da. Beraz, gomendio bat, aldutenek behintzat, larumatean, hilaren 14ean festara etorri dutenek, aldutenek garraio publikoa erabili dezatela. Eta bestela, pazientzia, indikatuko zaien non egon daitezkeen aparkamenduak eta ziurrenik gehien erabilera izango den aparkamendua kirolde geren gainekaldean dagoen aparkamendu izango dela, baina pazientzia izatea eta bertara joan eta hortik aurrera egun zoragarri bat izatea, goiz goizetik hasita, inolarra arte. Orduan, gure gomendio ere, urnietan eta hori, eta gure segituko beha, herritarra izatekan, alik eta harrera egokiena egiten. Guztia gomendio eta zerbait.